Kaixo, zelan, zelako galdera, ezta? Kokoteraino. Danok gauz kokoteraino. Holan ezin da jarraitu, eta jarraitu behar dugu. Beraz, nik jazin dut gehiago. Nik gaur goizien, lehiora atera behar izan dut, eta pasioen zebizienei esan, ezin dala kalera urten, tio. Ez tozu ulertzen ala zer, kalamida dioi. A ber, mesedez. Osea, nik ezin dut gehiago. Eta indignidade guzti hori barruen eukitzia be ez da bat ere ona. Eta esan dut, babitu, hau zela baiten atara biot. Nere hostitxarra ataren biot. Babitu, beste monologo bat, ato amar porzako. Zer? Zer gertatuko da? Zer gertatuko da? Zitotal, beti nau bakarrik berbetan. Irratian nagoenean, egoten naiz, mikrofonoa eta nita mikrofonoa, baina beti bakarrik. Hombre, txienez, egoten naiz kalien. Claro. Bakarrik, beti bakarrik. Hoi mikrofonu ebe ez daukot, ze karo, monologuak iten hasina, zein beste barriketa, pues monologuak iten hasina, ni, superposik, mikrofonoa eta eta mikrofonoa, publikoa bebai apur bat, baina eske oin, publikoa, etxean, mikrofonoa ez dakit non, bakarrik berriro. Bueno, beste erronka bati egin behar diogula aurre, porque honetan, hau da, monologoak iten hasi, eta nere bira bertan bera utzi behar izan dut. Ja ez dago girarik. Orduen, beste arrazoi bat gehiago monologoa iteko. Aia kuidauz, zingotzau ba. Ta beti horgaz, eske bakarrik nau, bakarrik, zer rollo bakarrik egotia, ja, baina ni ez naute bakarrik uste, ni ez dakizuei ze gertatzen zaizuen, baina ni ez naiz batere bakarrik sentitzen. Inoiz baino bideodei gehiago egin ditut. Ikaragarria da. Eta gero, mensajeak be, e-mailak, ezin duzu imaginau zenbat. Cortefiel, Benka, Mayoral, Privalia, Kolektibia, ne seguro zue. Aitaren eguna da, zorionak aita, baina ze aita, eta zer demonte, nire naiz aita, nire ez bidali hori. Nire infinikitoarekin nago, paruen nago, eta gira bertan bera, nik ezin du diruri gaztau, tio. A ber, nire bitxoiten, argindarraren faktura iristen denean, ia hobea den. Porque, claro, momentuz, nire telefono konpainiak egin dit oso zera promozio hona, eta da, 30 giga oparitu dizkit. Pues eskerrak horri, porque horren beste bideogedeirekin, bideollamada ba, bideollamada viene, ja ipini dugu ordutek da zukaldean, eske horrela ezin da, horrela gigak ere bai. Eta irrikitan nengoen jasotzeko beste e-mail berezioietako bat, eta iritsi zan, Ibes de Rogers, faltan botatzen zaitugu, komo que faltan botatzen hauzue? Zinik ez dut online horrero inoiz, ze faltan, ze necesidade gaztetako. Arren, mesez eta favorez. Bueno, azkenean iritsi zan Iberdrolak bidalitako maila. Irekin noen, eta nipintzen zauen, zerbitzurik onena bermatuta egoteko lanean ari gara. Ni, pues hortxe, ja ordaz, promozio berri bat prestatzen. Ja. Handiek bi egunera, toma faktura, eta deskonturik gabe. Tuku, erantzuna bidali, eta oraindik zainago. Bueno, orain utzi behar zaituzten, ze beste 10 e-mail iritsi dira, eta guztiak erantzuten nahiko lan, Eutxi gogor, me cago en la... Urrengoan egongo gara.